ondo. Bai, bueno, eguno, bai. Denak ondo. ¿Qué tiempo tienes? Diputatu nagusia, Donostiako alkatea, agintariak, lagunak, placer bada hemen zuek izatea. Ongi. Elena Romeo, ella es doctorada en PCC Innovation, Centro Tecnológico en Gastronomía. Javi Rivero, del restaurante Ama y Enea, y Joseba Lazcano, de Gaintza Txakolina. Mila esker, guztioi hemen izateagatik. Comienzo contigo, Carlos. Logros de retos que te han puesto distintos colaboradores del Basque Culinary Center. Herri ordezkariok, Mondragon Unibertsitateko errektore jauna, eta Basque Culinary Center komunitatea osatzen duzuen guztiok, baita zuzendariaren gandik hasiz, eta baita bertoko irakasle, langile, ikasleok, eta bereziki patronoak. Egunon guztioi. Ez duzue uste izango nik gauza berririk esango dudanik, entzundakoa gero eta nire txanda hau itxierarako izanik, baina nolabait zoriontzea dagokit eta hala egiten dut oso gustora gainera, zorionak eta eskerrik asko. Aurreko bi aste hauetan Euskal Unibertsitateen ikasturte herriaren ekitaldietan edo ikasturte berriaren ekitaldietan parte hartu dugu, hemen gauden askok, baita Mondragon Unibertsitateko errektorea berak ere. Gaur, Basque Culinary Centerren ikasturteari hasiera ere ematen diozue, ez bakarrik 10. urteurrena, hasiera ere ematen diozue ikasturteari, eta era berean 10. urteurrena ospatu. Gure aitorpena merezi duzue, eta horretarako 3 arrazoi azpimarratuko ditut gaurko honetan. Batetik, aitzindaritza, berrikuntza eta nazioartekotzea aipatu egin duzue, bai sorreratik eta baita etorkizunera begira. Bestetik, aitzindariak izan zarete, sukaldaritza unibertsitatera ekarri duzue, edo hobe esan da, sukaldaritzaren unibertsitatea sortu duzue. Badakit ez dela bide erreza izan, baina zentro honek sukaldaritzaren ibilbidea jaso du eta unibertsitatearen esparrura ekartzen aurrenekoa izan da. Hala azpimarratu duzue eta nik ere hala aitortu egiten dut. Habéis sido pioneros en dotar de mayor dimensión al sector de la gastronomía, impulsando su relación con la formación, con la salud, con la investigación, con la innovación, con la industria. Has mencionado, José Mari, cadena de valor. Esto es lo que entendemos también por la fortaleza del Basque Culinary Center. Habéis impulsado la transformación y la modernización de este sector. Bigarrena, berrikuntzaren aldeko apustua indartu duzue. Sukalde lanean, berrikuntza ezinbestekoa da. Zuek nik baino askoz hobeto dakizue jakina. Sukaldarien espiritu hori miresten dut. Beti elikagai, plater edo emozio berrien bila. Zuek ondo esaten duzuen moduan, zentro hau berrikuntzaren laborategi bat ere bada. Habéis favorecido un ecosistema innovador y emprendedor orientado a la formación y a la atracción de talento, comprometido con la calidad y con el trabajo bien hecho. Hasieratik mundu zabalera begira jarri zenuten Basque Culinary Center. Gastronomia kultura ere bada. Mundu guztian, kultura guztietan, sukaldeak badu bere lekua eta garrantzia. Hemen, kultura guztiei irekitako sukalde bat jarri duzue martxan. Horri esker,
Euskadi Basque Countryren izena eta izana edatzen lagundu duzue. Erakusteko bokazioarekin jaio zineten, baina baita ere ikasteko bokazioarekin ere. Hori ere bada sukalde lana. Gastronomiak gure herriarentzako nahi ditugun balioak irudikatzen ditu. Lehen gaiak ondo aukeratzea, talde lana tentuz bideratzea, osasuna zaintzea, pertsonei arreta zuzena eskaintzea. La gastronomía forma parte de la cultura vasca y la cocina vasca ha tenido siempre vocación internacional. Sois un referente de una Euskadi abierta al mundo, un proyecto que nace con las raíces en el kilómetro cero y dialoga en el idioma universal de la cocina. Duela 10 urte, inork ez zuen zalantzan jarri Euskadik gastronomiaren aldeko apustua egin behar zuenik. Duela 10 urte, inork ez zuen zalantzan jarri Euskadik gastronomiaren aldeko apustua egin behar zuenik, eta Euskadin toki hau behar zuenik. 10 urte ondoren zuen lana eta ilusioaren esker, sukaldaritzak aitzindaritzaren, herrikuntzaren, berrikuntzaren eta nazioartekotzearen bidean aurrera egiten jarraitzen du. Termino. Tras estos 18 meses de pandemia, compartimos hoy la alegría y la ilusión con que habéis organizado este aniversario. Gastronomía 360, talento, innovación, I+D, gestión, orientación a la excelencia, equidad, equipo, compromiso social. La pasión, la ilusión, la alegría y la felicidad que encontramos en Basque Culinary Center son el mejor acicate para seguir trabajando por nuestra gastronomía con la misma pasión, con el mismo espíritu joven, con la misma exigencia y con el mismo compromiso del primer día. Sukaldeak badu beraz doai bat, postasuna eta zoriontasuna zabaltzea. Hori da gaur hemen topatu duguna, aurkitu duguna. Bizipoza ematen du 10. urteurren hau zuekin ospatzeak benetan. Bizipoza zuen sukalde honek erakusten duen senidetasuna eta ilusioa ikustea. Behon deizuela, Basque Culinary Center, zorionak eta eskerrik asko.